Bueno, hemen, kardamomoa. Bakizue, kardamomoa ez badizu ezagutzen, uste dut, azafraia ondoren dagoen espezia garestiaena omen da kardamomoa. Eta da, bueno, ez da ikustiko duzuen, berez leka bada eta barruan dauzka olako ale txiki batzuk. Ikusten dan. Ikusten dira, ¿sabes, Alberto? Hora izada. Eta, hemen daude, leka atal beltz hauek, hor barruan daudenak. Eta hone dauka, bueno, gozogintzarako zoragarria. Ni da espezie bat, gero eta gehiago etxean sartzen duana, eta asko gustatzen zaidana. Oin, golpe batzuk hemen emon, eta ja leka kanpokoak, kendu ingo digu, eta aleak geratuko zaizkigu, eta 6 ale besterik ez ditut ibiliko, ze hone, benetan, potentea. Bai, estimatu da, zuk esan duzun bezala ranking hortan, munduko espezia garestinen ranking hortan 3. postun dago, azafraian ondoren, eta vainilla ere holaxe da, hori da. Vainilla ere, bai, muski. Eta hainbat mendetan, milurtetan eta estimatu izan da, batipat, medikuntzarakore ibili izan delako sukaldaritzako mundutik aparte. Eta afrodietsiako gisa ere bailena aurreratu dizotez. Eta horren lekuko, ez dakit ezagutzen duzuen, edo entzune behintzat izango duzue, 1001 noches, liburue, bertan kardamomoari buruzko pasarte badau, edo bertan aipatzen da, bai.